ETAren armagabetzerako egun garrantzitsua izan zen 2016ko abenduaren 16koa. Gizarte zibileko kide batzuk presta saldu zirelako Luzon, Errekartea baserrian armategiaren zati bat indargabetzeko. Polizia operazioa izan zen ordea. Inputatuek ia bi urteko debeku judiziala izan dute elkarrekin egoteko. Berriak lehen aliz elkartu ditu Michel Beroko Irigoin, Txetxeberri, Beatriz Mol eta Estefan Etxegarai. Michel Bergoñan zen Luzoko bosgarrena, baina ia ziltzen.